Tartzen diranen alaitzailea, gazte guztien nobia, zeru ba zer dan ez dakit bainan, zu zera nere gloria. Gogoan izango duzueneko, hauxe izan zela justo hementxe, udaletxe frentean kantatu zenituen bertso batzuk, Pedro Mari Otañorenak. Garai hartan argi ikusi genuen sekula ez zinela abeslari fina izango. <laughs> Bai ordea, alkate handia izaten saiatuko zinela. Zeru ba zer dan ez dakit bainan, zu zara nire gloria. Inork ezingo du zalantzan jarri Donostiari diozun maitasuna eta pasioa. 2011garren urtean aurkeztu zinen lehenengoz Donostiako alkatetzara. Ez ginen indar bozkatuena izan, baina zuk zinegotzi lanari ekin zenion, EAJk 100 urte lehenago hasitako bideari jarraipena emanez. Gure aurretik egon direnen lanaren oinordeko gara. Hori izan da zuk Eneko behin eta berriz erakutsi diguzuna. Gauzak ez direla hasten norbera iristen denean. Kate baten parte garela, eta gure egitekoa aurretik aritu direnen lekuko hartu eta haien lanari jarraipena ematea dela. Eneko ha sido heredero de una gran tradición donostiarra, de alcaldes que supieron mirar más allá de su tiempo. Guarda con gran cariño el recuerdo de Jesús María Alcaine, quien en aquellos tiempos en los que se recuperó la democracia abrió caminos con visión y serenidad. Y también de quien fuera su mentor y ejemplo a seguir, Ramón Labayen. Labayen demostró que la cultura, la claridad de ideas y la osadía podían transformar una ciudad entera. Eta Eneko eskola horretako seme izan da. Errespetu, bisio, hitz neurtu eta konbikzio sendoarena. Lasaitasunez, zaratarik gabe, baina urrats sendoz kudeatzen duen eskolakoa. Porque a Eneko le ha movido siempre el amor a su ciudad, Donostia, y la libertad de su país, Euskadi. Pero sobre todo la libertad de las personas, la libertad de ser uno mismo, de vivir en paz y convivir en respeto. Abertzaletasunean, hiriarekiko maitasunean eta askatasunaren defentsan oinarritu du beti bere jardun politikoa. Eneko ha sido un alcalde de fondo. No ha buscado el foco, sino el resultado. Su forma de hacer política nos ha recordado que la seriedad también emociona, que la discreción también transforma y que el respeto es compatible con la firmeza. Alkatearen zure ondoan lan egiteko ohorea izan dugu udal talde honetatik pasa garen zinegotzi eta laguntzaile guztiok. Eta denon izenean bihotz bihotzez eskerrik asko Eneko. Izugarrizko zortea izan da, baina benetako zortea Eneko bera, Eneko pertsona ezagutzea izan da. Bizitzaren benetako eskola izan da, Ana Mari eta Isidroren seme eta Arantxaren anaia ezagutzea. Baita senar prestua, guraso kezkatua, lankide eta alderdikidea ere. Bizitzaren eskola bai, langile nekaezin, irakurle amorratu, oso analitikoa, argia eta zehatza, zuzena, desafiatzailea, ironikoa, ezagutu dugu zure prontoa eta esne txarra ere tarteka. Eta asko estimatu dugun eskuzabaltasuna, beti-beti laguntzeko prest. Baina, bueno, dena esaten hasita, San Juan bezperan ikusi izan dugu oso dantzari fina ez zarela, igual laster musika eta dantza eskolan ikusiko zaitugu. Badakigu haserrea disimulatzen ez dakizula, kearekin arnasten duzula, erantzuten ez duzunean erantzuten ari zarela, eta aia herri oso gogoko duzula, nahiz eta Amarakoa izan, Donostian bizi eta ez precisamente Atotxarrekan. Gozatu Eneko, gozatu bizitza berriaz, hain gustuko dituzun liburu mardulak irakurtzen, zarzuelaz eta txistularien alardeaz disfrutatzen, konpromisurik gabeko danborrada gauaz, disgustorik ematen ez duen telefonoaz, lagunez. Saiatuko gara lata ez ematen. Zalantzaren aurrean ordenagailu kuantikoari galdetuko diogu, arazo guztiak konpontzera etorri omen da eta. Donostiarrok oso ohikoa dugu bulebarreko erlojuan gelditzea, beste batzuk Astorian, edo orain oso modan dagoen Tabakaleran. Baina ziur naiz, seguru, laster topoaren pasantean edo kuarteletan geldituko garela. Zuregatik eta gugatik egingo dugu topa. Amaitzeko nire eskerrik beroena eta zintzoena, Eneko. Maisu, lankide eta lagun izan zara. Lider eskuzabal eta eredugarri. Aukerak eman, gugan sinistu eta hazten lagundu diguzu. Eskerrik asko belaunaldi berriari bide emateagatik eta loratzen uzteagatik. Eta zugandik ikasitakoa ez dugu eta ez dut ahaztuko. Kate oso baten begi garela. Eta gure egitekoa aurretik aritu direnen lekuko hartu eta haien lanari jarraipena ematea dela. Hemen, Donostian, bestelako Donostian, batera bagera eta etorkizunean ere izango gera.